Zuri ere gerta dikuzuke kanpainak gazteak trafikoaren arriskuez kontzientziatzea du helburu, istripuak eta hauen ondorioak ekiditeko. Kanpaina Euskal Ikastetxetan garatzen da, 2001 urtean hasi eta gaur egun aurrera jarraitzen du. Guztira, ia 147.000 ikaslea jasoute ikastaroa. Asteburuetan gauez batez ere kotxe hartzearen arriskutsuak azpimarratzen dira ikastaroan, zeren eta gazteen asteburuko aizialdean istripu gehien jasatzen diren momentua den. Ikastaroa ditu batek eta istripu baten ondorioz bizkarrezur muineko lesioa duen pertsona batek ematen dute.